Bueno, arratsaldeon, lehenik eta behin, zorionak Euskal Herrian Euskaraz, zorionak, 35 urte luze guzti hauetan, EHN ibili zaeten, eta egun EHN zabiltzaten kide olori. Guztion lana eta ekarpenei esker, Euskal Herri Euskalduna berreraikitzen ari gara, eta berreraikitzen jarraituko dugu. Mi esker nola ez, gaurko egun sinalaturako antolatu dugun Euskararen normalizazio prozesuaren geroaz, maien burura urbildu zaeten hon. Euskararen normalizazioaren bidean, urrats ugari eman ditugu hamarkadotan, hainbat alore ezberdinetan, bai EHtik, zein bestelako, eragile eta erakundeetatik. Aurrea urratsak emateko aukera desente galdu baditugu ere, Euskalduntzearen prozesu soziala auspotu duten tresna eta baldintza berri asko sortu ditugu bide horretan. Puntu honetara iritsita, bide berriak urratzeko eta baldintza berriak sortzeko aukerak ez dira gutxi. Euskal Herriko mugen baitan eta horietatik harago ere, aldaketa ugari ematen ari dira esparru anitzetan. Duela gutxi arte, aldaezinak ematen zuten hainbat parametro sozial eta politiko transformatzen ari dira. Eta horiek Euskal Herrian eta bertako prozesu sozial eta politikoan duten eragina ukaezina da. Erronka berriak hortaz, ostertzean. Euskal Herriaren geroa gure esku dagoen egin berean dago gure esku herri hori euskaraz biziko den edo ez erabakitzea. Baina bantaia batekin. Ez dugula inoren baimenik, galdeketarik edo dena delakorik behar. Gu norbanakook eta norbanako kontziente eta aktiboz osaturiko komunitateok, kolektibook, baikara aldaketaren abia puntu, motor eta helmuga. EHek 35 urte bete ditu, eta barrura eta aurrera begirako hausnarketa saio bat abiatuko du aurrerantzean. Etorkizuneko aipatu erronkei eman beharreko erantzuna eraginkorrago bihurtzeko asmoarekin. Berau aitzaki hartuta, maiingurua antolatu dugu EHtik euskararen normalizazio prozesuaren geroaz hausnartzen jartzeko. Horretarako, mai ikustezin berean, beraren bueltan batu ditugu euskararen normalizazioaren inguruan arlo ezberdinetatik lanean ari diren ahotsak. Euskararen herri mugimendutik, euskararen arnazguneetatik, zein euskal kulturgintzatik datozenak. Euskararen gizarte erakundeen kontseiluko idazkari nagusi Paul Bilbao, UEMako lehendakari Maren Belastegi eta euskal kulturgintzaren alorrean buru belarri ari den Gotzon Barandiaran izango dira hortaz mai inguruan protagonista. Berriako kasetari eta zuzendari orde Iñaki Petxarromanek gidatuko du saioa eta bera arduratuko da ateratzen doazen ideia ezberdinak arilkatzeko moderazio hauek egiteaz. Eskerrik asko zuei, lauroi berezikin, gaurkoan EHrekin batera euskaldunon etorkizunari begira jartzeagatik. Eskerrik asko guztioi Euskal Herri euskaldunaren bidean ondar aleak biltzen jarraitzeagatik. Aurrerantzean ere, segi dezagun euskararen alde egoten, baina batez ere egiten. Mila esker. Txaldeon, eskerrik asko, etorri izanagatik, eskerrik asko, mahaikideak. Komentatuko dizue pixka bat nola planteatzen dugun mahaingurua. Hasiera ningo dugu, bakoitzak ningo du sarreratxo bat, esposizio bat, aurkezpen bat. Ondoren nire galdetegia, edo bueno, pixka bat galdetegi moduko bat edo jarraitzen saiatuko gea, alik eta harinena, alik eta eramangarriena. Eta bukaeran
nahiko genuke zuei mikroa ere zabaldu eta bueno, dituzuen ekarpenak, dituzuen zalantzak edo galderak egin alizatea, ez? Ordu, ba, bueno, aurkezpenak egin da daude, ez naiz hortan luzatuko, eta, ba, gonbidatu egin eskatuko nire, ba, bueno, egiteko behaien hasierako aurkezpen hori. Igual, Paule, handik hasita, nire dertuena zuzaldetan. Bueno, ba, arratzaldean egin guztioi, eta, eskerrik asko, udazkenea dut Euskal Herrira, eta aste arte euritxu hau, bueno, ba, gurekin eparte gartzea dinerik eta behin. Euskal Herria Euskarazi, ez dakit zorionak eman behar zaizkion, gogoratzen dute, oain dela mar urte, 25 urte bete zituenean, anaitasunan ekitaldia antolatu zuela, eta orduan, bueno, Xabier Mendiguren San Kontxiluko ezka nagusia, eta desagertzeko eskatu egin ziela ekitaldia hartan, ez da, eta, bueno, nik ere, eskatu eko nioke Euskarazi, desagertzeko, aiz nere, ba, bueno, bere funtzioa bete duelako eta herri honek ja ez duelako behar Euskal Herria Euskaraz bezalako erakunderik. Eta, bueno, bigarrena eskerrak ere, ba, bueno, ona gonbidatzeagatik, eta, bueno, iruditzen zaiteen eko gai mamitsua dela, eta, bueno, eskeratuko naiz, 5 minututan edo hasierako ekarpen hau egiten, ezta? Euskal normalizazio prozesuaren geroaz, hori izan jarri duten gaia, eta duan modok, ba, nire nengo hausunarketa izan da, gauze ulertzen dugun normalizazioaz, eta askota erabiltzen dugun hitza da, gaina oroar bai Euskal Herria bai Katalunia erabiltzen den hitza da, beste hizkuntza komunitate batzuek ez dutelako hitz hori erabiltzen, edo arraro egiten zaielako ez, normala, terminologia hori erabiltzea, baina iruditzen zitzaidan lehenik eta behin garrantzitsua zela, bueno, ba, partekatzea zuekin, kontseiluaren tzat zer den normalizazioa, ba, bueno, ba, gutxinez, parametro berdinetan, ez da bidatari izateko. Orduan, bueno, kontseiluak bere garaian, hizkuntza berri, hizkuntza politika berri eraingarria dokumentua onartu zuen, bueno, bere bazkideen ekarpenekin, eta normalizazioa dagokionez, ba, definizio hau edo onartu zuen. Euskal Herriko herritarrontzat beren eguneroko eta mota guztietako jardunean ohiko eta lehentasunezko hizkuntza euskara izatea. Orduan ikusten, bueno, hemen agertzen dira lehenengo elementuak, ezta? Ari gara gure jardun guztietan euskara izatea hizkuntza, baina euskara hizkuntza izateaz gain, euskara ohiko hizkuntza izatea eta gainera lehentasunezko hizkuntza izatea. Bueno, ba hitz horri eduki hori kontuan hartuta, bueno, ba gure lana izan zen, edo gure egin berra izan zen, bueno, ba, normalizazio hori erdiesteko, alegia, egoera horretara iristeko, zen olako hizkuntza politika beharko genukeen. Azken finean, hizkuntza baten normalizazio prozesuak baditu bi alde. Badaka alde politikoa eta badaka alde soziala. Alde politikoa oro bat hizkuntza politikari lotzen zaio, eta gero alde soziala herriari erregintzari. Gu beti zen izan dugu, hizkuntza bat normalizatzeko ezinbestekoa dela hizkuntza politika eragingarri bat abian egotea, baina ezinbestekoa da herri gogo bat egotea, herri atxikimendu bat egotea. Eta bueno, ez dut horiek izango diela gaurko, bueno, izpide nagusienak, ezta? Eta ja hizkuntza politika kokatuta, alegia zen honako hizkuntza politika eraman beharko genukeen aurrera, bueno, guke normalean, bueno, lau zutabe erabiltzen dugu, ezta? Hizkuntza baten normalizazio prozesuak lau zutabe behar ditu, lau zutabe sendo behar ditu, lau zutabe horiek batera jardun behar dute, eta benetan lau zutabe sendo horiek eutxiko diote gurea bestalako hizkuntza baten normalizazio prozesuari. Eta lau zutabe horiek zeintzu dira, bueno, batetik, korpus juridiko egokia behar da. Hizkuntza bat normalizatuko bada, korpus juridiko egokia izan beharko du. Bigarrenik, plangintza egokiak izan beharko ditu. Bai, korpus juridiko horrek aitortzen dituen elementu guztiak bermatzeko edo ikaritzeko, baina plangintza egokiak behar izango ditu. Hirugarrenik, baliabide egokiak esleitu behar zaizkio, eta gero agian horretaz hitz egingo dugu, baina baliabide egokiak esleitu behar zaizkio esten dugunean, zalantzari gabe, ikuspegi kuantitatibotik ari gara, alegia, diruko puruak kupuru nahita ezkoak inbertitu behar dira, baina ongi inbertitu behar dira.
zut hori ere badalako beste eztabaida gaio, ezta? Zertan inbertitzen den dirua euskararen sustapena. Eta gero, laugarrena, esan bezala, herri bultzada edo herri gogoa. Hortaz, korpus juridikoa iragokionez zer dakago gaur egun Euskal Herria? Bueno, ba, gure hizkuntza komunitatea bi estatutan esatuta dagoela eta horren ondorioz, ba, hain herri txiki izan da, bueno, ba, gure hizkuntza komunitatean kideok eskubideak aitortu ditugula bizigaren tokiaren arabera, ezta? Dano dakigunez, ba, Frantziako estatua iragokionez ez dago lainolako aitortzarik, alegia ez dago ez da aitortza kolektiborik ere, existentzia esan murgiltzen gara ikuspegi juridikoa dagokionez, eta bueno, gainera badakigu Frantziako estatuak zer nolako jarrera duen, bai eta nazioarteko oinarrizko estandarrak aitortu beharko zera, berretzi behar dituenean ere, bestetik izango genuke, bueno, ba, Nafarroan bizi dugun egoera anormal hori, azken finean normalizazioen kontra joan daitekena, lurraldea bera zatiuta dagoelako eta horren ondorioz, bueno, bastango horretarrei hizkuntza eskubide batzuk baitotze zaizki eta uterako beste batzuk, eta gero, Euskal Autonomia Erkidegoa, bueno, ba, bai euskera, bai gaztelania, hizkuntza ofizialak dira, euskarak badauka berezko izaera, naiz eta berezko izaera horrek ez daukan inolako ondoriorik, alegia, Euskal Autonomia Erkidegoan, estatutuan esartzen da, euskara eta gaztelania diela hizkuntza ofiziala, baina euskara berezkoa dela, baina berezko izaera horrek ez dio inolako ondoriorik eragin hizkuntzari. Ba, adibidez, Katalunian berezko izaera horrek eragin du katalana lehentasun hizkuntza izatea eta baretza da. Eta gero badago beste desoreka bat, alegia Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ere noski, euskara hizkuntza ofiziala izan arren, badaka desoreka bat gaztelaniarekiko, gaztelania ezagutu beharreko hizkuntza delako eta euskara ez. Eta horrek ere hainbat desoreka sortzen ditu. Orduan, teoria bi hizkuntza ofizialak izan arren, teorian estatus juridiko berdin izan arren, ba, desoreka handia dago bat ezagutu behar delako eta bestea ez. Eta horrek eragina zuzena dauka, bai gure hizkuntza eskubideen bermean, bai eta hizkuntza normalizazioen prozesuan ere. Gero izango gaituzke plangintzak. Bueno, plangintzetan, gure ustez, bueno, egia da, plangintzatzen da. Hori ez dago zalantzarik, plangintzak egiten dira. Baina, gure ustez, plangintzen berrikuspen bat egin beharko litzateke. Alegia. Bai, bueno, egia da, gehien bat plangintzen garapen Euskal Autonomia Erkidegoan egondala, ba, Nafarroan, hor, azkenean hizkuntza politika lotosida bat dagoelako euskararen kontra, ezta? Baina plangintza hitz egiten dugunean gure ustez plangintzak berdimentsionatu behar dira. Alegia, plangintza bat egiten denean helburu zehatz batzuk jarri behar dira. Agian gero hitz egingo dugu langileen kontratazioaz eta barrekoaz, baina ikusi dut hori falta dela. Gaur egun indarrean dauden plangintzetan ez direla helburu zehatza jartzen. Alegia, jarra esamuna adibide, batzakitu da, dago kudala, ez dakit zein den realitatea, eh? Baina, bueno, ba, plangintza bat abian jarriko bada, badenik eta behin, elburu bat jarri beharko zaio. Bueno, noizko izango dira, Durangoko udaleko langile guztiak elebidunak. Eta, ja, behin, elburu hori jarri eta duan, elburu horren araberako plangintza gozatu behar dira. Gure ustez, hori ez da getartzen gaur egun, alegia, ez dira elburu zehatza jartzen, eta ban horreiek atzen du plangintzak egitea, bai, ados, bueno, plangintzakien balorazioak egongo dira, baina beretan, elburu horiek ez zehazteak badakar gero, bueno, arazo gehigarri bat beretan hizkuntza normalizatuko badugu. Eta hirugarren alen esan bezala, baliabideak eta gu baliabidez hitz egiten dugunean, alegia, zenbat eta nola, azken finean, iruditzen zaigu, baliabideekin ez dela, bueno, behar bezala jokatzen, askotan, baliabide, eta hau ondo ulertu, baliabide gehiegi inbertitzen dela, ez dut esan nahi, diru gehiegi inbertitzen denik euskaren sustapenean, baina, bada, kosto zero izan dezaketen neurriak. Alegia, guk beti izan dugu, badela, araubidez politika egin daitekeela. Eta araua iristen ez den tokio hietara, jo behar dugula diruarekin. Adibide, simple bat. Guk erabakitzen badugu arautzea Euskal Herriko jatetxeetan herritarrei menua edo menuen prezioa edo jakien osagaiak berezko hizkuntzan aurkeztu behar zaizkiela, eta hori dekretu baten bidez arautzen badugu, zuzenean jatetxe horiek guztiek arau hori beteko dute, arau horrek zehapen batzuk izango dituelako, ba bueno, ba hor agertzen diren neurriak betetzea, ba segor batzuk egon daitezkeelako ta da. Bueno, horrek ez da gelako kostorik. Horrek ezagin gerako postoi. Eta lortu duzu,
dekretu baten bidez edo delako arau baten bidez, bapatean Euskal Herriko jatetxe guztietan bermatzea herritarren eskubideak. Beste aukera badaukazu, beste aukera zein da? Bueno, jatetxei diru laguntza bat emango diegu, beraien menuak euskaraz ere jartzeko. Hau, dano dakigu, bueno, baliabideak direnak dira. Eta badakigu, bueno, baliabideak ere, administrazioek ere, baliabideak ez ustela zen bat nahi. Ordan hori iruditzen zaigu benetan, askotan jokatu dela diru laguntza bidezko hizkuntza politika egitera. Eta badagola hizkuntza politika egitea beste modu batez, eta gero hor da kasu diru hori guztia benetan araua iristen ez den toki horietara horietan erabiltzeko. Hortaz, bueno, nekin nagurtuko dut, apurat normalizazioa, esan dakoa, normalizazio prozesua, bada kalde politikoa, bada kalde soziala, talde politikoa, ba, iru zutabe sendo hoien beharra. Bueno, atzalde ondano eta eskerrik asko gaur ona gonbidatzearren eta bueno, lehenik eta behin zorionak ematea 35 urte hautan, ez, lanean borondatez EHN ibilizaten guztiei. Ni uematinato eta pixkate ikusten duguna da importantea dela, ez, nundi gatozen eta nora goia zen hortan nundi gatozen da nun garen batez be azpimarratzia edo. Guk udalerri euskaldunetatik lan itzen dugu. Gaur egun 72 udalerrik osatzen dugu, Euskal Herriko lau lurraldetan, baina egisa da, gaur egun administrazioa gazen gaz, baina gure sorreran edo herri mugimendutik sortutako eskaera baten edo eragina da. Bertan EHek parte hartu zeban, eta udalerri elebakarren edo mugimendua sortu zen da, horti ja mankomunidade izatera paseu ginen. Gure lehenengo helburua edo da bizitza soziala zintrua erritxarrena euskera izatea, baina ikustezan momentu hartan ezala posible. Egunerokoa euskera zetxe zebela, baina udaletxera edo administrazioa jote zebenean ba, arazoa zerela, ez egora disfunzional bat edo zeuala momentu hartan. Guk uste dugu udalerri euskaldunetan edo aurrera posu garrantzitsuak eman diela udalak berak euskalduntzen, baina azkenengo inkesten eta datu guztien arabera ba, zalantza eta kezka nagusi batekin gare azken aldizan da. Bai erabileran eta bai ezagutzan datuak asko jaitsi diela. Eta adibide bat ematearen da, Urola Kosta dela Gipuzkoako eskualde euskaldunena, ba, ezagutzen bertan 6 puntu jaitsi da azkenengo mapa soziolinguistikoan arabera. Orduan ikusten duguna da pixkat, ez? Ba, hor kezka hortatik edo gare pixka gure aurrera begirakoak edo finkatzen. Eta ikusten duguna da hiru ondorio nagusi gaitzik edo ba, heldu gazela egoera honetara, ez? Erabilera eta ezagutza bera gutxitzera. Eta ikusten duguna bat administrazinotik eta batez begoi administrazinotik indien politikak hortara bultzatzen debela, ez dala aurrera pausik ematen, azkenengo 30 urtean lege honek daukagun lege honek ez dozkula lagatzen gaur egun baino haratago joaten da, askotan azken aldizan gainera atzera pausuak ematen gabizela. Uste dugu bai, UEMA baino haratago dagoen egitasmo askok eta UEMA berak aurrera mandaben egitasmo asko baino eragin handia eduki dabela. Eta bebai administrazinotik ez dugula lortu edo ez dugula landu gune hauei trataera berezi bat edo ematia, ez? Berez egunerokoan euskaraz bizi dien gune honetan guk uste dugu hizkuntza politika aurrerako jakitzeko aukera handia dagola, baina administrazioak ez dugula aprobetxatu hori itzeko. Orduan aurrera begira ze guk gardekona lehengo auzia legia bera aldatu dia dela eta horretarako ez, ba, herri mugimendutik eta herri mugimendua bultzatuta administrazinotik bebai aldaketa hori edo inbiar badako gula ikusten duguna udalerri euskaldunetan eta bestietan bebai legia bera dela ez dozkuna lagatzen aurrera eramaten eta murrizten dozkunak, ez, egunerokoan administrazinoi berai eta herritxarroi ba, pausuak ematen da gero
ba, uste euskal gintza guztia elkar lanean lortu diogula erritxarra sensibilizau eta horren ondorioz lege hori aldatzia. Bai, entzuten da? Bai. Bueno, gabon, ni kulturrizatik nator, baina neuri izenean nator. Gure gabezietak, gabezian dinetako bat baita, ez gauzela artikulatuta. Sistema bezala esanen. Baina ala eta guztiz ere, aspaldik urteetan egin ditugu bilera batzuk, elkartzen hasi gara, batez ere krisi ekonomikoaren eraginez, urteetan diru laguntza publikoetatik, errape horietatik, oparo edaten ibili direnak, pues, oin ez daukie errape hori agortu inda, antzutu inda behia, eta orduan ikusi dute beharrezko elkartu egin behar garela kulturgintzan ari garenak, bueno, krisi ekonomikoak zerbaitetarako balio baldin badu, horretarako ere balio du. Eta egin ditugu hainbat bilkura urteetan, eta ondorio batzuk nahiko garbiak atera ditugu. Lehenengoa da, bueno, kultura ongizatetik erauzi egin dutela. Hau da, gaur egun pertsona bati saltzen zaio edo esaten zaio ondo bizitzeko ez duela kulturaren beharrik. Horrek zer esan nahi du, bigarren mailako behar izan bihurtu dela kultura. Herritarroi sinestarazi digute, persona bezala aberatza izateko, persona bezala osoa izateko, persona hobea izateko, kultura ez dela beharrezko, bigarren mailakoa dela. Zer esan nahi du horrek, ez digula, bueno, sinestarazi nahi digutela, ez dela beharrezko persona bat kultua izatea, kultua zaintzu honean, hau da, ez dela beharrezkoa persona bat jakintzaz gero eta aberatzakoa izatea, ez? Kulturak hori ematen digu, ez? Jakintza bat, adierazpide askotatik, sormena, aske izateko aukera bat, libre, libre pentsatzeko, libre sentitzeko, adierazteko aukera bat, eta hori noski arriskutsua da. Eta gaur egun, mendebaldeko gizarte honetan agintzen ari direnak eskuindar neoliberalak direnez, bere egintzako kultura oso arriskutsua da. Gure dagokigunez, nik hitz egin dut beti ere euskal kulturaz, ari naizenean, da euskaraz sortzen den kultura. Idatzizkoa izan, hitzezkoa izan, zein bestelako izan. Pintore batek bere burua euskalduntzat baldin baduka, niretzat euskal kultura da berak egiten duena. Ni ari naiz, euskal kultura da euskaraz egiten ari dena. Gure kasuan iruditzen zait, euskara normalizatuta ez dagoen bitartean euskal kultura ez dela normalizatuta egongo. Eta horren adibidea da, gaur egun, guk, gure diagnostikoaren arabera, zuek, igual beste iritzi bat dukiko duzuek, guk daukagun arazorik nagusiena da, euskaldunok ez dugula gure kultura ezagutzen. Kultura zari naizenean, beste parentesi bada, kultura adierazpidez. Hau da, gastronomia, likadura da, kultura izan daiteke eguneroko bizimoduan egiten dugulako, baina nik hori ez dut sartzen. Sukaldaritza eta goi mailako are gutxiago, nik ez dut kulturan sartzen. Ari naiz adierazpidez. Orduan, guk ikusten duguna da, guk daukagun arazorik nagusiena dela, ez gure auzokoak diren, gurekin bizi diren, erdaldunak ez gaituztela ezagutzen, baizik eta euskaldunok ez dugula gure kultura ezagutzen. Zergatik izan daiteke hori? Bueno, bat, euskaldunok ez daukagu plazarik gure lanak erakusteko, plaza fizikorik, ez plaza virtualik. Badaude lekuak, azpiegitura aldetik ez daukagu arazorik, eta plazak baditugu, baina plaza horietan nagusiki ez da euskarazko, euskal kultura erakusten. Beste bada ikusgarritasuna, euskal kultura euskal herrian ez da ikusgarriena. Eta hirugarrena transmisioa ez dagoela bermatuta. Horrek gehitzen zaio sormena, nahiz eta euskal herrian izugarria izan sormena, etenbakoa. Datorren hilean ikusiko duzue Durangon, lau egunetan egongo dira 500 gutxi gorabehera ekitaldi, kultur gure kulturaren adierazpide egongo dira, bosteun. Baina horrek ez du esan nahi, sormena hezkuntza arautuan eta ez arautuan prozesu osoan lantzen denik. Eten bat dago hor, oso nabarmena dena,
lehen hezkuntzaren erdialdean gertatzen dena, eta gero goi mailako ikasketak arte ez da berriz lantzen hori, ez? Baina ala guztiz ere, bueno, gu sortzaileak gara. Hori batetik, zergatik gertatzen da hau guztia? Bueno, hau guztia gertatzen da, erabaki politiko batzuk daudelako. Eta hori niri iritzia da, ez gaudelako artikulatuta, eta nire ez nator inoren izenean. Baina niri iritzia da, hemen oso garbi dago norentzat den euskara eta euskal kultura lehentasuna. Euskara eta euskal kultura lehentasuna dira Euskal Herriko alderdi politiko unionistentzat, hau da, Frantzia eta Espainiako batasuna bermatu nahi dutenentzat. Ostera, alderdi abertzalentzat ez da lehentasuna. Hori niri iritziz, diot berriz ere. Zergatik da nire ustez lehentasuna, euskara eta euskal kultura zergatik dira lehentasuna alderdi unionistentzat. Oso argi daukatelako, beraiek oso argi daukatelako, euskara eta euskal kultura normalizatzen baldin badira, beraien proiektu politikoa agortuta dagoela. Ostera, alderdi abertzaleek ez daukate lehentasun maila berean hori, eta beste lehentasun batzuk dauzkate. Eta azkenik, eta hori proposatzen ari gara guk ikusten dugu, euskal kulturan, politikan, estrategikoa zer den erabakitzeko ez daukagula gunerik, guk ez daukagun non erabaki. Ez daukagun non iritzi eman, ez gaituzte aintzat hartzen, erakunde publiko gehienak larderiaz, prepotentziaz jokatzen dute, eta gure parte hartzeko jarrera eta borondatea ez dute aintzat hartzen, eta beraik pentsatzen dute, aitzindaria direla, bereik izan behar direla motorra, eta hauteskunde batzuetan botoa eman dietelako beraiek ordezkatzen duten alderdiei edo zer gauza egin dezaketela kulturan. Eta orduan, hauteskundeak dauden ero, laburtero, bi urtero, kultur politika berriak daude. Eta hori, horrek garamatza gu etengabeko erresistentzian egotera. Noia, osagai asko daude ez lapikoan, gure lapikortan. Begiristan dago normalizaziotik oso urruti gaudela, oso. Eta gainera badago alako zantzu bat, irudipen bat, euskal gintzan ikustet neko konpartitua dena, aurrera baino behar bada atzera ere egiten hasiote garen, ez? Hor badaude inkesta soziolinguistikoan datuak, ezagutzarenak, erabilerarenak, marenek hemen ere aipatu ditu batzuk, zantzuak dira, datu batzuekin osatzen ari direnak, garbi dago, hogeita marrukta hauetan egindakoetatik aparte beste urrats batzuk egin behar bidela, eta beraz, galdetu nahiko nieken ere kidei, ia zeintzuk urrats ikusten dituzten beharrezko, normalizazio bidean beste kolpe bat emateko, ez? Eta ez atzera egiten hasteko, ez? Bueno, nik bintzat lehenik eta baina esaten duena lege, EAE maian bintzat lege aldaketa hori, Nafarroan, hau da, Nafarroa osoa bere osotasuneko lege bat izatea, eta danan hizkuntza eskubide berdinak eukitzia, baina euskerian aldeko lege bat izatea, eta iparraldian, ze esanik ez gaur egun ez duken aitortza hori onartzea. Hori da guk pixkat eskatzen duguna, edo gure ustez normalizaziorako lehen pausua momentu honetan hori izan beharko litzake. Bai, bueno, aipatu duzu ez, bueno, noraino iritzi garen, eta hor askotan esaten da ez, botila erdi utzik erdi benetan gehiago da, egin esu dizena ber, botila erdi utzik edo da kontua, botila bete egin behar dugula. Hori da, nik uste dut lehen esan duan, helburua jarri behar dugula, eta botila bete egin behar dugula. Nik uste dut, agertu izan ziela, bueno, agertu ziren, bosaren ekista soilinguistitako datuak, agertu ziren kale neurketaren datuak, eta bueno, nik uste dut, neko ondorio argigarriak utzi zituztela, etorkizunari begira garatu beharreko politika definitzerako momentuan, ez da? Nahiko ari geratu zen, zer akale neurketari dagokionez, horre, euneko amairuko erabilera tasa edo, esan
zera, kalentuketan agertzen zen, eta, bueno, apurat erreparatzen badiogu, Txillardegi bere garaian egin zuen hor kalkulu matematikoari, baina da, 113ko erabilera tasa izateko, prinsipioz, 143ko ezagutza tasa egon behar kalitzatekela. Gaur egun, zoritzarrez, ezagagu 143ko ezagutza tasa, gaur horrek esan nahi du, bueno, neurri handi batean, eta zera, kalenduketan ondorioek hori jaso zuten, ez da gero, bueno, zagoespena dauden, eta honok ezagutza ditu, baina normalean euskalduna fidela dela, eta euskaraz aukera ditu euskal erabiltzeko, erabiltzen duela, baina horren neurketa horrek argi esan zuen, benetan ezagutza tasetan jauzi kualitatiboak eman behar diela, benetan erabilera tasetan beharrezkoa ditugun jauziak emateko. Orduan, dut ja, badakagu lehenengo urratsa, alegia nola eritzeko garen ezagutzen universalizazioa. Nik uste dut, nola egingo dugu, Euskal Herria, herritar euskaldunez osatzeko. Eta gero bestea, eta askotan asko begiratzen diogu pertsonak euskalduntzeari, eta hori oso garrantzitua, baina askotan asko egiten dugu espazioak ere euskaldundu behar dira. Azken definean, erabileraren eremuan ere espazioak oso garrantzua dielako, eta hor, oker espanako, inkesta soziolinguistikoaren ondorioetan hori ere jasotzen zen. Azken finean, euskaldunak aukera horiek dituenean, espazioak dituenean, atzikitzen zaiola euskarari. Egia da, ez da nahikoa jendea eskoletan euskalduntzea, euskaltegietan euskalduntzea, gero espazioetan erdaldunduko bada. Alegia, gero aukera horiek izango espaditu. Orduan, hizkuntza politika horrek edo urratz horiek benetan modu orekatuan jo beharko dute. Bai, norbanako euskalduntzari begira, eta hor du beti izan dugu ezagutzea universalizazioa zentroan jarri behar dela, eta bingoz horri begirako erabakiak hartu behar dira, baina horrekin bakarrik ez dugu lortu. Alegia, benetan espazioak euskalduntzari begireko politika behar dira. Eremuzio ekonomikoa, aizialdia, azken finean gure bizitza, bueno, lanean ematen dugu gure bizitzaren parte bat, baina bizitzaren parte nagusia beste eremu batzuetan ematen dugu. Hortaz, ni ustez, urratzak, etorkizunerako urratzak eta epe laburrerako urratzak hor jokatu beharko genituzke. Kontseiluak egindako Iruñako planetariumean, ez dakit gogoratzen duzun, oinkela ez dakit zenbait urte izan zen, laburte izan zen. Hora hartzen zen, badaudela, bueno, ez daukagula euskaldunok baldintza ekonomikorik, juridikorik eta politikorik euskararen alde, nik lotzen dute euskal kulturarekin, baina badagoela babes soziala ez. Niri behintzat datu horrek eman zidan, sortu zidan askura bat. Herritarrak alde baldin badaude nola da posible politikoki, juridikoki eta ekonomikoki, alde ez egotea ez, ez eukitzea. Ez. Babes hori guzti hori. Iruditzen zait, gaur egun administratiboki eta organikoki antolatuta gauden bezala gu udaletxetatik hasi eta goi mailako instantzietara, erakunde publikoetara, ba oso zail daukagu. Euskararen normalizazioa. Lehen esan dudanagatik, ez? Espaldin badan lortzen behintzat gehiengo abertzale bat eta gehiengo abertzale horrek espaldin badauka benetan lehentasun lez euskararen normalizazio eta ondorioz euskal kulturaren normalizazioa. Orduan iruditzen zait hori lortzen ez den bitartean herri mugimenduen esku dago hitzarmen kolektiboa berriztea. Ze azkenean hemen hitzarmen kolektibo bat egin behar dugu, etengabe, ez? Euskaldunok. Erabileran maila jaitsi ez dadin, erabilera maila jaitsi ez dadin, ez? Etengabe egon behar gara berpisten, etengabe egon behar gara esaten jenteari aizue, euskaraz egiten espaldin badugu, honek ez dauka etorkizunik, eta hori errealitatea da, datuek hori esaten dute. Hitzarmen kolektibo hori herritarren artean egin behar dugu, eta herri mugimenduen artean egin behar dugu, oraingoz behintzat erakunde publikoek lehen esan duan bezala, nire ustez behintzat uste baitute hortik kanpo daudela, ez? Goragoko maila batean. Gorako maila batean daudela. Orduan, nik hori bitarteko hori baino ez dut ikusten gaur egun. Eta horretan sinesten dut gaur egun. Bestean ez dut sinesten. Iruditzen zait, artikulatuta dagoen bezala Kontseilu Euskal Herri mailan, artikulatu behar ditugula Euskararen Aholku Batzordeak herri guztietan. Badaude askotan ez.
eta hor parte hartu behar dutela euskararekin zerikusia duten eragile guztiak, eta hor motorra euskaldunok izan behar dugula, herritarrok izan behar dugula. Herritarrok izan behar duenean, herri mugimendua izan behar dut, ez? Eta hitzarmen kolektibo hori etengabe berpiztu, jendeari izan behar dugu ezue, ilusioa sortu behar dugu berriro. Eta ezin gara lokartu, ezin gara kokorrotu, ezin gara mezu epel eta eroso eta besautietako mezu horiekin kokorrotu eta lokartu, erabilera bera doa. Guk dena daukagu kontra, ez? Guk egiten genuen, lehen aztu zait, baina guk egiten genuen azterketa horretan, gure erronkarik handiena da euskal kultura hartzaile pasiboa sortzea, ze kultura espainol, frantses eta anglosajoiaren hartzaileak bagara berez gu, inolako aleginik egin gabe. Gu jasotzen dugu egunero, gaurko euritza bezala, egunero informazioa eta edukia kultura espainol, frantses eta ingelestunarena. Etengabe. Eta horrek eramaten gaitu, erabatera pentsatzera, erabatera janztera, erabatera jokatzera, erabatera bizitzera, erabatera izatera, ez? Euskarazko arekin ez daigu gertatzen hori, gu bila joan behar dugu, etengabe bila joan behar dugu, ez da? Egongo dira arnazguneak non ez, baina orokorrean hartuta Euskal Herria euskaldunak egin behar du alegin doble bat horretarako. Izan behar zara arpide duna, kanpaina bat dagoenean dirua jarri behar duzu, bila joan behar duzu, eta hori alegin bat. Gure erronka izan beharko litzateke pasiboak sortzea. Hau da, euskal herritarrak, euskaldunak jaso dezala euskarari eta euskal kulturari buruzko informazioa inolako aleginik egin gabe. Horretarako gaur egun herri mugimendua eta herritarra da, nire ustez behintzat, bide bakarra. Ez badugu erabaki hartzen egungo sistema administratibo organikoa bizitzeko daukagun eredu hau, erabakiak hartzeko daukagun eredu hau, nire ustez topea jo duena, ez badugu irautzen. Hor, aipatu dituzue kontzeptu batzuk, ez, hitzarmen kolektibo berri bat, espazioak irabazi beharra, euskaldundu beharra, bueno, erakusten du, zera bat, ez, dinamika hortan, ez alduzue ikusten beharrezko eta nahi dut sartu eztabaidarako, ez alduzue ikusten beharrezko espazioak irabazi behar hortan eta euskararen ezagutzaren derrigortasuna. Zenbait esparrotan, esparro publikoan dudik gabe, beste zenbait esparrotan, esparro lege esparroan eta bat ez alda beharrezkoa gauden ataka honetatik ateatzeko. Da, askotan gau zeizen ematen diogu, bai azkenean eduki berezetan eragari, ezagutzea universalizazioaz hitz egiten duan ez nire horretan hitz egiten duan, jau, derrigortasun kontzeptu aipatzen bada, ez ezagut dut bapatean hautzak arrotzen dira, tarduan hasten dira, bueno, batzuek erabiltze dituzten inpozizio, eta horregatik urbitzen dugu, azkenean guk ezagutzea universalizazioaz hitz egiten duguna notaz ari gara, alegia, eta hor gainera, nik uste dut, hainbat arrazoiren gati, guk esaten dugunean, eta, bueno, kontseilu bat sarri zuenean, hizkuntzak ze estatus izan beharko lukeen, alegia, bueno, berezkoa, ofiziala, lehentasunezkoa, eta horre ezagutu beharreko esunen horregatik, jotzen genuen. Gure ustez horrere, eremu askotan ja, lehen hitz egin duanean plangintzen, nik uste dut, ja, serioski hartu behar diela gauza hori. Alegia, administrazioan, eta berdin zein administrazioetan. Nik uste dut, ja, badala garaia jartzeko, alegia, pastu dira, ez dakizen bat urte, ez dakizen bat plana, eba, garaia, ja, hor tope batzuk jartzeko. Noizko euskaldunduko dugu administrazioa. Eta jarriko dugu, 2020, 2015, 2025, eta horren laberako plan gintzatik egin. Beste amestalde, hori da, bueno, oraindik jarretzen dugu, langile erdandu elebakarra kontratatzen. Alegia, iturri hori ez dugu izten. Eta nik uste dut horre de, erabakiak hartu behar diela, iturri hori behinkoz itxi egin behar da. Baina horrek eskatzen du erabakiak hartzea. Baina ezagutzea unibertsalizazioak ekarriko du besteak beste euskara bizi nahi dugun herritarrok askotan erabiltzen den askatasun horretan biziar izatea. Azkenean euskaldunak elebidunak gara. Eta horrek ere, bueno, bere ondorioa ditu, etoski elebiduna eta eleaniztuna izatea gauza positiboa da, baina gure kasuan elebiduna izateak baditu bere ondorioak. Eta duan guk ez dugu jokatzen zelai berean.
Horregatik iruditzen zaigu hori, badela, bueno, behingoz, elementuri mai gainean jartzeko momentua, beti ere, ba, administrazio publikoa idago kinez, eta bestelako, alegia, euskal universalizazioa esarrita badago, ja, nahita eskoa izango da, gure belaunaldi berriek, derrigorrezko hezkuntza maitzen dutenean, euskararen ezagutzea egokia izatea. Ezinbestekoa da, alegia, ezagutzea universalizazioa esarrita badago, ba, gaur egun, helduek euskara ikasteko laguntza are gehiago izango lukete, eta seguramente euskaltegiak are beteago egongo lirateke. Eta hori dena prozesu baten barruan kokatzen da. Lege horrek esan nahi, guk esaten badugu euskara universalizazioa ja legez jasota bihar hemen denak bapatean euskaldun bihurtuko garenik. Ez, prozesu bada, baina ja helburu bat jarri duzu, epe bat jarri duzu, eta epe horietan bete beharko dituzu bete beharreko urratsak. Nik ados, igual deitzeko ez pixkat horre biako duzuna edo lehentasunak edo markau pixkat ez guke administrazioa bat esan momentutik gu eman bai ikusten dana gu ja gaur egun ipintzen diet erregortasun horrek eta orte, askotan jaso dugun kritika da garbitzaile batek eraikin bateko garbitzaileak edo zetarako bidaren euskaldun euskeraz garbitzia eta gure erantzuna da azkenean udalak euskaraz funtzionau behar badau langile guztiak izan behar euskaldunak gero bileretan egunekotasunean, ez? Orduan, nik uste dut bai dala lehentasuna markatzea, ez? Tope hori noiz izan behar, eta ero lehentasunak markatzea, ba, zira baten egon lertxarrekin lehen harremana dukena, baina poliki-poliki fetxa baten barruan, eta fetxa ez luze baten barruan, bai ipini hori ela, derrigortasun datak. Bai, claro, derrigorra izan behar dala, bestela euskaldunon eskubideak, inoiz ez dira bermatuko, ez da. Ni dutzen zaitu horre semantika eta guda hori, ez, itzen gudan... Naita gota, ez, Bai, ez, itzen gudan, bueno, oraindik zuetenik ezin dela eman. Eta iruditzen zait, irabazteko asko daukagula horretan, ez. Gau, derrigortasuna, imposizioarekin lotzen duenak, ez du lotzen hausaz egiten du naita badaukalako diskurso politiko bat, eta lehen esan dudan bezala, berak lotu nahi du euskara eta euskal kultura derrigor eta inposizioarekin, ez? Eta esaten du hori dala pertsonaren askatasunaren kontrakoa, berez askatasunen aldekoa denean, ez? Hori, eta iruditzen zait orduan hor guk semantikan egindako gula jauzi bat ere, aldatu berritu gula, igual hitzak ez, derrigortasunaren ordez unibertsaltasuna edo begirunea edo bestelako berba batzuk asmatu behar ditugula. Eta lehen esan dudan bezala, uste dut, behintzat honen alde direnak epelkeria utzi eta batez ere etekin politikoa ahaztu, zen noski. Derrigortasunaren alde egiten ez duenak egiten du beti buruan daukalako etekin elektoral bat. Hau da, bera dago pentsatzen, diskurso hau egiten baldin badut, ez dakizen bat milaka boto galduko ditu. Hau ez du egiten, ez du eragiten politika euskara sustatzeko. Euskara sustapena da, beraretzat, etekin politikoa ateratzeko. Hor duen, oso ondo kalkulatzen du. Nola egin. Nola ez mindu, edo mindu alik eta jente gutxien. Berdin dio euskaldunaren eskubidean. Harri berdin dio. Berak nahi du, etekin politiko bat. Hor duen, diskurso egingo du horren arabera eta jokatuko du horren arabera. Eta orduan, euskara izan behar da, eta kargarri. Bezala, ez? Positibiti jaten behar gara, beti barrez, eta, ez? Eleisa baten gaude, eta hori ere hortik badator, ez? Ideologia kristauti dator, hostia bat eman, eta beste mazai ipini, ez? Ez da, hor, diskurso hori zabaltzen duenak, bere muinean, bere barnean, hori dauka, diskurso hori dauka, ez? Eta orduan iruditzen zaite, hori egin beharko genuke nahi, guan, ez, ariketa hori. Hor, zeren semantikaren esparru hortan mugitzen garela, ez, zenait, zer da bestela ofizialtasuna, ez? Ofizialtasun guk bitxate hiru provintzia hauetan ofizialtasuna bizi dugu, baina ofizialtasun horrek zertarako balio dugu, ez? Zenait, euskara dena edo gaztelania dena. Euskara. Ez. Hori estatus bat da, baina
Teorian, ofizialtasunak eskaintzen digu babes juridiko bat. Teorian, ofizialtasunaren ondorioz, gaur egun, ofizialan eremuetan ikasle guztiek berdozko hizkuntza maitze dutenean, bi hizkuntzak ezagutu beharko lituzkete. Ofizialtasunaren ondorioz, ni ezin haute behartu gaztelania erabiltzera zelango administrazio publikoetan. Alegia, bueno, ofizialtasunak azkenean nolabait babes juridiko bat ematen dizu. Arazoa da, ofizialtasun horrek, edo ofizialtasun horti datozen ondorio juridiko guztiak ez digela bermatzen. Nik uste dut, norberaren pertsepzioan, egia, eragina daukala, segurazki, tuterako herritar batek udaletxera jo behar duenean, eta ez dakiz egin gizun euskaraz egin nahi duenean, han esango diote, atzieratik, euskara ez da ofiziala. Naiz eta horren eguk ezten dugu, bere eskubidea berdin-berdinak diren. Eskubideek ez utelako berez, eskubideak ezin dira sartu berez legearen edo momentu zehaz batean politikari batzuek hautatu duten lege horren azpian. Horan egia da, ofizialtasuna teorian da babes juridiko bat, baina horregatik lehen esan dut, guk edo gutxienez kontseiluan hizkuntza estatusa ez egiten dugunean, ez dugu bakarrik ez egiten ofizialtasunaz, ez egiten dugu, bueno, berezko izaera hori, lehentasunezko izaera horretaz, ezagutu beharraz, horre guztiak, alegia, hizkuntzak izango duen estatus horrek ekarriko duelako benetan urratzera egingarriak emanari izatea ikusi duelako ofizialtasuna bere horretan, alegia, ofizialtasuna urratzeak ez dakarri nolako ondori hori. Hori da bakarrik hizkuntzarekin gertzen afera bat. Eta hemen ez nazaziko, berri beste ez tabe hori, hemen erabat punitiboa gare, zigortzaileak, baina beste, bizitzaren beste eremu guztietan, edo zein lege, edo zein ara urratzen bada, horrek badaukan hori baiteko, bueno, ba, zukara bat urratu duzu, bueno, ba, lehenengoa izango da bizu bat ematea, burrengoan ez egin, baina oso bitxia da, hizkuntzaren inguruan ofizialtasuna aitortu dagoen eremuetan, lege urraketak, eta kasu batzuetan sistematikoak egon daitezkela, eta horrek ez dakalak jolako tekniko. Duan azkenean, ofizialtasuna berez, bere kontzepzio juridiko osoa izan arren, galtzen du benetan dakan edukia. Hori ez betetzeak ez duelako zer egiten. Ez, eta nik ez dakik gu geldiri gauden, nik geldiri segurazki ez gaude, baina beraiek euskararen etxaiak mintzat ez daude bat ere geldirik, erasoak ez dira falta, ez, hor daude azkeneko adibide bat, berazteki gueman sartzaren aurkako Urkijoren ekimena, euskara lehen etxi duten udalen aurkako elegiteak, Uztaritzen ere ofizialtasun aldarrekapenaren aurka egindako elegitea, Ziburuko ikastolan eta Zehazkaren aurkako ekimenak, Nafarroan euskarazko testu liburuen aurkako prozedura guztiak. Ez dakit estrategia bat ikusten duzuen edo loturari gabeko gertakari ugari. Nik uste dut ideologia politiko beraren ondorioa direla, ez dakit UMP-koak, UPN-koekin eta Baskongarenako PP-koekin bilerak egiten dituzten estrategiak hauek itzartzeko ez dut uste, baina iruditzen ideologia berekoa direla, eta lehen hasieran esan dudana bat uste dutela nik, ez? Iruditzen beraientzako euskara eta euskal kultura arriskutuak ez diren bitartean zelan baito nargarri da direla, baina hortik gora ez. Beraien izaera, hau da, frantzez edo espainol izaera, arriskua jartzen duten momentutik egurra aukiko dugu seguru. Argi dago lehen, horregatik esan dut nik niretzat urte pila batean egon gara esatea, jode, ba, hauentzat euskarak ez du arduraz. Ardura du, guretzat baino gehiago, ia, ardura die euskarak eta euskal kultura. Ia, guri baino gehiago. Horren beste zer, zuk eman dituzun adibide horiek eta gehiago ematen diren. Ez? Hori da, estatu arazoa esaten dena, beraientzat. Bai frantziarrentzat, bai espainiarentzat. Bueno, nik uste dut urtietako, ez? Eraso aldi bat edo bizitzen garela, baina gisa da, azken aldi izan badala, eta bat ez behar administrazioakin, Urkijoak hartu da behin jarrera bat, eta bai ikusten dugu politika orokor baten barruan dagoena. Bai udaletxiak, ez? Zenbat eta politika ausartuak, horrerako jak ematen gabe izan denean, identitate hori arriskuen ikusten dela, ordan ikusten dut
ba, gotzonek esan daren bezala, orduan eta erasoko horra edo jartzen direna. Zene guztotan horren ondori xe. Nire ditu nahi du nuke, ez da Euskal Herrian gertzen den gauza bat. Hezkuntza boterea da edozein tokitan. Eta azken horretik estatuak erabakitzen du, baina ez Espainiak edo Frantziak. Munduko edozein tokitan, zein hizkuntza erabileko den, no erabiliko duzun hizkuntza bakoitza, alegia hau ez da guri bakarrik gertzen zen gauza bat. Munduko hizkuntza niztasunari erreparatzen badiogu, zenbat hizkuntza diren estatu hizkuntza, zein hizkuntza dauden desagertzeko zorian, baina, eta gara historikoa izan da, zai dute, oain dela ez dakiz zenbat urterate zerbat, zergatik ematen ziren mesak euskarraz. Bueno, hor, erabaki jakotzetan politiko bat zuzu delako, hizkuntza boterea delako. Zai dute, hainbat ikuspegitatik, ikuspegik ekonomikotik ere bai. Gurean, saltzen dira beste elementu batzuk, eta gozonek esan behar, nibadak egite hori UNP-koak eta UPN-koak eta PP-koak segurazki eta Bertek eta ez dakize, eta konstituzionaleko ez dakize paien. Seguramente ez dira bildu, baina estrategia berdinari eusten diote. Azken finean, une oro erakutzi behar digute gure abesarako eskontza monete gutxeagotu bai, zuek urratzak eman, baina gu nahi dugunean, guk nahi dugunean, damokesen espata zuen burugain jarriko dugu. Hor dakagu, Kataluniak gertu dana hezkuntza sistemarekin, murgiltze ereduarekin, ahi ba, zuek urratzak eman. Baina jakin ezazue, edo zein momentutan, guk espata tarako du esan dugu, onaino. Azkenean, bueno, kasu horietan, Euskal Herria dagokionez, baditu zue eskumen batzuk, eta, bueno, eskumen horiek baliatu, baina, azken erabakia gure izango da, ustaritzekoa oso adibide argi izan da. Lehen aldiz, Euskal Herriko udal batek, herriko etxe batek, erabakitzen du bere hizkuntzari ofizialtasune aitortza ematea, eta nek eta bi egunera, lehenengo prefeta, behasun prefetak, erabakitzen dut. Azken finean, bueno, estatuzko hori guztia aldatu nahi duzulako, eta lehen esan dakoa, hizkuntza boterea delako, eta, jokor bat egite osan dut behin, estatu gaia delako. Gurean izan da, horre Euskal Memoriak egindako azken argitarpen ikusten horrek, oso argiera ikusten du, eta horrealdaren euskerak ere oso argiera ikusten du, azken finean, interes berezitu batzuk egon dira estatu naletik gure hizkuntza ez garatzeko. Inaki markatu, nik itxia egiten zain orain elkarri bizitza eta ez, foro sozialean parte hartu dut, behin baino gehiagotan, eta nola ez den kultura eta hizkuntzaren zanpaketari buruz ezer esaten ez, ez da hitz egiten horri buruz, ez? Hau da. Euskal Herrian elkarbizitza berriz eraiki behar baldin badugu hori ere aintzat hartu beharko da, ez da. Euskaldunon bizi dugun eguneroko zapalkuntza sistematiko hori, ez? Zoru etikoa hitz egiten dutenek aipatu beharko lukete egunen batean hori ere bai, ez? Egunero sistematikoki euskaldunok ezin dugula gure hizkuntzan bizi, ez? Bai, gainera, kuriosoa da, baina elkarbizitzarako nonbait euskara ez da tresna baliagarria, esaten digutenez, azken finean, nolabait, baztertu egiten du gizartaren zati handi bat, euskeraz ez dakiena, ez baina, karo, logika horrek eramaten du baztertzea euskalduna, ez. Zene, baina hortan jarraitzen dugu, oain digan ere, zene, diskurso hoiek nagusitzen zaizkigu, ez. Bai, eta hor parte hartzen duten batzuek, nik ez dakiz zergatik ez duten hori mai gainean jartzen. Hau da, hor badaude alderdi politiko batzuk, euskal alderdi politiko batzuk, zergatik ez duten lehentasun bezala hori jartzen, ez? Elkarbizitzaz hitz egin behar baldin badu, hitz egin dezagun euskal kultura eta euskararen menosteaz, gutxiesteaz, zapalketaz hitz egin dezagun, ez? Holako mai batean. Erantzunez, ba, euskara ez dagoelako inoen agenda politikoan. Osa, zen dute, benetan euskarak ez duela zentraltasuna, izan beharko luke zentralitatea. Nik uste dute, bueno, gure herrian ere, azkenen urteetan, bueno, fase garaiberri baten aurrean gaude, eta horre hitz egin zan, oru etikoa, hasi behar dugu oru beberri bat prestatzen, apur bat prozesu demokratiko bat zabaltzeko, eta, bueno, gure aldetik, hor parte hartu izan genuen foro batzu, eta baina batzen ginen, inorke zuela hizkuntzaena kokatzen egia bazidu diren, hizkuntzaena zara gai sozial bat. Beste gai sozial batzuk egoa daitezken moduan, eta guk ez den genuen, ez, azken finean, gure itzi gara egoera honetara, bueno, hizkuntza politika erasokor batzuk egoa izan dielako gure historian zehar, eta bat, orduan, hemen, konponbidez ez egin behar badugu, etorkizunean, orube demokratiko bat jarri behar dara, eta bat,
hizkuntzaren gaiaren kokatu behar dela. Eta, bueno, hor gure kasuan, esaten dituen, gure ustez, zeintzuk izabarko luketen gutxienekoak. Gure hizkuntza komiteta badakala bere eskubidea kanpo eskubertzer gabeko hizkuntza politika bat definitzeko, hizkuntza izan behar estatus ofiziala, baina, egia da, da perspektibatik ikustea, horretik ere, bueno, ba, bi urte pasatu direla, ez dara lortzen, Euskarak alderdi guztien agenda politikoetan izan beharko lukeen zentralitatea izatea. Eta hor, nik uste dut, ba, lehen gotzuneko aipatu du, ez, herritarrak eta nik uste dut hor, lehen eta zanut ere, prozesu soziala, bengoz, badago ikigula, Euskaldun, Euskaltzale eta guztioia nolabait, hor, aurre egitea edo bengoz gure indarra ere erakustea, esateko hemen ez dala duana konpontuko, eta hizkuntzaren aferia ere konpontzen espada. Bat, lotzen zaila. Paul, nik uste dut agendan badagoela alderdi politiko batzuen agendan, lehen esan dut, eta buru horrenaz, baina uste dut batzuen agendan dagoela lehenengo hiru puntuetan. Eta hizkuntza eta kultura ere bai, ez? Ikustea besterik ez dago, gaur egun Euskal Herrian ze kultur mota babesten dan, eta zer bultzatzen dan. Kultura albada ulertzen ez dena, ona ekarri 12.000 lagunen aurrean ez dakit nongo kantari bat oso ospetsua, 1980ak ez ulertzen zer esaten duen, berdin dio zer esaten duen, denbora pasarako. Kultura bat denbora pasarako, non amaituko den, esango duzun oso polita. Basoa zentzera, ez dizu askurarik sortu, ez bihotzean, ez buruan, ez inon. Hori ez da egiten. Lehen bizena, uste dut nik, hausaz, hori da, batzuen agendan oso garbi dagoelako. Guk inbertituko dugu dirua, jentea eta orduak kultura hau, mota honetako kultura sustatzen. Eta bertokoa eta euskarazkoa dena, albada desagertan ezin. Hor ez dagoa, eta bitxi bat, esango nukenik, sortu da azken aldi honetan, Europan zehar, loratu dien prozesu independentistak, gurea gana oengoz amales ez dianak iritsi. Eta horren harira, zabaldu da eztabaida bat, segurazki gehientzuen hori jakingo duzue, Davidetan eta ba, balizko prozesu independentista horietan euskerak, ez dakit beraieko lasaten duten, baina traba egiten duela, ez? Ez da metatzailea, ez du balio borondate berriak erakartzeko, ez? Eta, bueno, ba, pizkartezki horietatik anabituta, ez dakit noraino iritsi nahi duten, haiek ere segurazki ez dute gehiegi zehaztu, ez? Baina, ni bintzat, harrigarri xamarra intzait, ez dakit zuen nola jarretu zuen ez tabai da hori, eta ekarpenen bate hori nahi zuen horri den inguruan. Ni harrituta. Beste bari, zehute harrituta, zehute iruditzen zait, gainera gauzak nahazten direla, nik uste dut, azkenengo hamarkadetan, eta baldintza izan behar ez duen izan behar, hori beste eztabaida zaiteke, eta ez eritzen egin daiteke, baina ikusi dugu, azkenengo hamarkadetan, bere hizkuntza normalizazio osoa, lortu duten, azken hizkuntza izan dira, izan ere, estatu bat lortu dutelako, eta orduan, beraik nahi zuten hizkuntza politika garatua izan dutelako, ikerako kanpo eskurtzeri gabe, eta ikusi dugu, azkenengo hamarkadetan, eta Europan bertan, hainbate, estatu berritan, zen horako irauketa eman da, hizkuntzaren berrogaren prozesuetan. Orduan, hori, iruditzen zaio, badala, datu interesgarri bat. Eta gero bestea, ez, horre, Euskaren derrigortasuna jartzen badu, orduan igual, prozesu independentista batean indarra metatzeko ez du balio nena sortuko hemen independentista izan ala ez. Dakidan gauza bakarra da, Euskal Herri bat nahi badut, Euskal Herri euskalduna izango dela. Bakoitzak, segundo hondik ikusten dituen gauzak. Euskal Herri bat nahi badut, Euskal Herri euskalduna izango da. Herritar elalistunez osatutako Euskal Herri bat, zarantzari gabe. Baina Euskal Herri euskalduna, eta Euskal Herri euskaldun hori ere, lehen esan bezala, jarriko ditugu epeak, alegia, ez zaitu iruditzen, egun batean, 2018 urtarrilaren 17an Euskal Herria independente izango balitz, eta zu jartzen baduzu orduan, Euskara ezagutza derrigorrezkoa dela, urrengo egunean Euskaraz ez dakiten horiek botako dituzun kanpora. Ez dut, hemen, esan behar dugula, logikoa. Baina, badago beste datu bat, zuia tresna guztia, baldin badakazu, zure hizkuntzaren berreskurapen prozesua bizkortzeko,
jende horri, alegia, aurre, metatzen zaizu jende horri, zamenaz begira, gubagoaz Euskal Herri Euskaldun batera, eta lasai egon, eta gainera tresna guztiak izango ditugu, eta gainera askoz ere azkarrago bihurtuko da zure euskalduntze prozesua. Izango dituzu 8 ordu egunero euskaldegian euskara ikasteko eta doainik, alegia, baina ustez bi gauza oso ezberdin hasten dira. Bestela gainera metatzez metatze orduan, bueno, kontrakoa gerta daiteke, horre metatze horretan euskaltzaleak urdi horretik jeistea. Zai dut, azken fian, Euskal Herria Euskalduna espada elburua, pues, Euskal Herria berez, espada Euskalduna izateko, hobeto bizinaz gaur egun. Zai dut, iruditzen zait hor, zakite, eta respetu osoz, askotan demagogia pur bat egiten dela. Eta ez da largi uste zein den elburua, eta elburutrak nora iritzi behar da. Eta oso arriskutsua iruditzen zait, alako, niri gutxinez maia bezmeran, oso arriskutsuak iruditzen zaizkit alako diskurtza. Azken finean, ez dakizu zer eskintzen da izaren. Osa, Euskal Herri hori, baino zut, Euskalduna espada, nintzat, bueno, batetik ez da Euskal Herria ja berez definizioz. Nik uste dute diskurso horrek ez, arriskua eta bai pixka bilurra edo sortzen da bela askotan ez Euskaldunen artean eta nik uste dutena da Paulekin bat ditzen dute, esan da benean Euskal Herri independiente bat izatekotan euskeria derrigor lehentasuna izan behar eta herri Euskaldun bat eukidio dugu, ordan kontu zibilia basela, ze esaten dugun, ba herritxa ez, sortu lehikilako Euskaldun dugu, ba metatzu hortara ez gerturatzia edo, ez? Ba, horrekin den kontu zibilia da. Niri gogoeta sortu zidan harina gotik ere, ez? Ikusi nik irakurrituz ja, eta badago jente asko alderdi afektiboari garrantzia kentzen kendu nahi diona, ez? Hau da, zu independentista izateko, bueno, ez duzula igual motibo afektiboa ez dala izan behar lehena, ez? Bueno, niri hori, niri neuri euskaldun lez ulertaitza egiten zen. Ez dut horrela bizi, ni izan nahi dut independientea betidanik euskalduna sentitu naizelako eta euskalduna sentitu naiz hizkuntza honetan bizi naizelako, ez? Hasi nautelako eta bizion hizkuntza honetan bizi naizelako eta sortzen dudalako. Hori da lehenengo arrazoia niretzat. Ni naiz ez espainol, ez frantses sentitzen, bizi sentitzen naiz euskaldun, euskaraduna naizelako. Ni beste batzu badago euskaldunak ez diena sentitzen, ni guenitzat arrazoi hori da. Iruditzen zait, mugimendu, hortik joan den mugimendu independentista uste duela, topea jo duela arrazoi horrekin, orduan beste arrazoi batzuk bilatu behar izan dituela, ez? Edo bilatu behar ditu. Ez? Tope hori jo duelako, baina zergatik jo du tope hori. Ba, niri iruditzen zait gaur egun lehen, eta lehenera noa, ez? Antolaketa administratibo organikoa okerra badako. Gaur egun herritarrok ez daukagu hitza eta erabakia. Zei, herritarrok hitza eta erabakia edukiko bagenu, ez gehi neukake toperik. Eta mugimendu independentistak eluke toperik edukiko. Ez da ere. Ez da baidatzeko guneak egongo balira, horizontalak. Ez gaur egun goiti bera dauden bezala. Hasi alderdi politikoetatik eta administrazioetara. Goiti bera. Ez? Horizontala balitz, elegoke toperik. Hori alde batetik. Eta orduan irutzen zait, Paulek eta esan duten bezala, ez dauka zentzurik hori planteatzeak. Gaina ez dauka zer ikusirik. Oda, independentia izan zaitezke eta horretarako ez duzu esan beharrik ez, ezke euskera traba da. Egin dezakezu, independentziaren aldeko diskurso bat, ereduari dagokiona, ez duzuna nahi gaur eguneko eredu neoliberal bat, eta nahi duzu beste bat. Dezakezu. Eta horra batu daiteke jentea. Zergatik sartzen duzu hizkuntzarena, edo nork sartzen du hizkuntzarena. Zergatik da traba, noretza da traba hizkuntzarena. Nik uste dut galdu hori dela benetan galdera, ez? Herri bat independentia izan daiteke hori aipatu gabe ere. Eh? Nahi dugu elkarrekin bizi, eta nahi dugu beste eredu bat. Gehiengoa gara, bai, benga, bakoazen aurrera, ez? Nire hor badago beste elementu bat, eta
diskurtsoa idagokionez, nintzen oso arriskutsua dena eta ja no ez gara gai hori neutralizatzeko, ez dago. Orduan, Euskal Herri hori nola biziko da? Zer izango da, gizarte elebidun bat? Hori, gaur egun, politikoki zuzena hori da, ez gizarte elebidun batean biziko gara, ja, baina kontua da, gizarte elebidunik ez dagoela munduan. Gizarte bat funtzionatzen du hizkuntza batean edo bestean. Herritarra gara elebidunak, eleniztunak, eredunak, eta gure harreman batzuetan erabiliko dugu hizkuntza bat, bestean lagunekin, familiarekin, ebetik jatuta dira berdina. Ni Alemaniara bizitzera joango banitz, segurazki euskara erabiliko nuke espazio batzuetan. Espazio familiarrean, edo hor lagune euskaldun batzu ditu alako, baina berez, nire bestelako funtzioetan autobusea hartu behar dudan, lanera noa, labestea, erabiliko luke alemaniera. Gizarteak, hizkuntza batean funtzionatzen. Ez dago munduan adibiderik non gizarte bat bi hizkuntzetan funtzionatzen duen. Azkenean, hizkuntza bat edo bestea gailenduko da. Badira hiri elebidunak, baina benetan, elebiduna dira, bueno, herritarrei berratzezkielako eskubidea baten eta jardun bat hizkuntza batean edo bestean egite duten. Baina azkenean gizarteak hizkuntza batean funtzionatzen du. Horregatik iruditzen zait, are arriskutsuago, zaitut, etorkizuneko Euskal Herri hori definitzen ari diren horrek, eta ja, ez Euskara traba da, hortaz guk gizarte elebidun bago. Ba, jai daukagu, azkenean bai, herritar elebidun edo elebidunak egongo gara, baina gizarteak hizkuntza bakarrean funtzionatuko du. Hor, bueno, gehiagi luzatuko daitezke, ez da bai horrekin ikusten eta horrek mahin buru oso bat beharko lukela, eta nahi dut jun bukatzen zuei ere gero ditza emateko, ez? Laizter Durangoko lehiua guinko dugu, urtero bezala, bueno, horrek normalean parada ematen du, leheno gotzonek egin ditun, gogo eta hoiek eta zabaltzeko eta bar, hori nola ikusten duzuen euskal kultur sorkuntza, eta bueno, Durango datorrela aprobetxatuta, ba bueno, leheno bota dituzun hoietatik tiraka zegoeratan gauden, ez? Egia bota dituzu batzuk, ez? Baina ez da zerbait gehiago edo gehituko zenuken, eta zuke bai. Bueno, nik uste Durangoko azokari dagokionez nahiko aurrera pauso handiak eman ditugula, eh? Gaur egun Durangoko azoka da euskal kulturaren plaza, horrela definitzen du bere burua eta kultura adierazpide bat baino gehiago daude. Nire ustez sorkuntzak hartu du, akaso lehen liburuen eta diskoen trukeak edo salerosketak zeukan leku hori, eta gaur egun sorkuntza, kultura adierazpide sorkuntza hori ikusi egiten da Durangon. Nabarmena da, lehen esan dudan bezala, ze sorkuntza nola gauden sorkuntza mailan, ez dago krisirik, gu orain dela hiru urte hasi ginen esaten, krisiari buruz hitz egin behar genuen, ekonomikoari buruz hitz egin dezagun gizarte krisiari buruz, baina sorkuntza behintzat Euskal Herrian krisian ez dago. Eta aurten ere lehen esan dudan bezala, ba, 4 egunetan, 5 egun aurkezpen zuzeneko kultur adierazpideen ekitaldiak egongo dira, 4 egunetan, hemen, eta hori nik uste dut ikaragarria dela. Horrek ez dukentzen lehen esan dudana, iruditzen zait, oraindik ere euskaldunok garela arazo, hau da, guk ez dugula gure kultura ezagutzen. Eta horri atera behar diogula, osea, jarri behar diogula konponbide bat. Durango bada bat, urte osoan egiten den lanaren isla bat, eta nik uste dut ikusten dela euskal kultur sistema zer den Durangon. Eta alde horretatik uste dut oso importantea dela, baina hori falta zaio plaza handi horrek urte osoan zehar plaza gehiago dukitzea. Zein da konponbidea, bat guk proposatzen duguna da, lehen esan dudan bezala, ez, kultur politikan, euskal kultur sisteman parte hartzen dugun guztiok, hasi sortzaileetatik, antolatzaile era guztiak, pribatuak, herri mugimenduak, publikoak, hezkuntza mailako eragileak, kazetariak eta saleak bilduko dituen guneak sortzea. Ezinbestekoa da gaur egun, kultur politika eztabaidatu, adostu eta gauzatzen. Zerbait gehitzekorik? Gustora jartzen zenuen kultura euskal kultura nien, anekdota bat, nahi uste duen daiko esan guretzua, nire Twitterren ibili zara, larun bat agauean.
Bueno, asteburuetan Loreak filma estrenatu da, zai dute, bueno, ja ikuslei begira, eta ostiralean, bueno, tokiztaian, autoan ibiltzea da eta ona, Euskadi Irratian Bilbotik emititu zuten, bueno, ba, estrenaldi izan bezalako, eta, bueno, horre, bueno, zarintari batek, bai, bueno, guk jain behar ditu dugu, orain, behar da, herritarrok ikuste, herritarrok kontsumitzea, bat ez, legaldi zuzen herritarroei, alegia, gero ez esan, ez dugula egiten, gu dirua eman dugu, bueno, ba, ni larun bat arratzalean, joan ginen, zinemara, bueno, Algortara, zinemara, Loreak filme ikustera, sartu ginen zineman, eta gaztelaniaz. Gau, momentuko sumindua, parkatu izakian, ostia txarra, ham geunden hon gau, emegia, emeko laro gehi izango ginen euskaldunak, besteak ez, eta, bueno, ba, horazten zara txioka, ez? Ba, suminduta, zinemara torri, ta. Eta, bueno, ba, lakoetan, Loreak filmekoek erantzun zuten, gau, bere, kezkaz, ta, nola izan da, non izan da, eta joa begira Algortan, getxo zinemak, eta gabe, bauna baguk, irizpideak zehaztuta genituen. Euskal Herrian eman behar bada, euskaraz eman behar da, eta bikoiztuta ematekotan berariaz jaso behar dute. Gau, eta horrezten zuen, horban hemen zera gaso dago. Osa, atzo, a ber, eta ez da, amene, baina, agintari batek ez altean, joan behar duzu, zabe, estela, egero, hemen inbertsioak egiten dira euskarazko zinemetan, baina gero apaten talako arazoak sortzen dira. Hau, duan ja, oartzen zara, arazoak zara bakarri Lorea filma da, ze eskaintza dakagun zineman Euskal Herrian euskaraz, alegia hor ez da gora inolako araurik, ez da gora inolako botarik ezarrita, eta bat, eta bat, eta benetan, planteamendu, ni ustez, serioak egin behar dira ere euskarazko kultura sustatzeari begira eta ez garri betiko moduan beti egia da, kontsumitzaile potentziala euskalduna dela, zalantzabari, baina horre ere, bueno, bestelako politikak eran behar direla. Hor kontsumitzailea eta aipatzen dela, ez? Gure kasuan irakurlea aipatu beharko litzake eta zer nolako irizmena dakau eta bar, ez? Azkeneko aldian eztabaidagai ere bihurtu zaigu hori, ez? Badirudi, diru publikoa zertan edo nun eman behar dan, ba, kontsumitzaileak berak ere erabaki behar duela, ez dakit nola ikusi duzuen, itxeiteko honkoa, kasuen, igual nik nartal gehien itxeiteko gai hortaz, baina ez dakit zerbait aipatu nahi duzuen, pixka bat berriari egin dioten azkeneko aizkorak adaren inguruan, ez? Ba, beste bat, esan dut, hori da, gaur egun lehen esatzen bezala, antolatuta dagoen bezala, baliteke olako politiko arroputz, larderiaz betetako batek horrela hitz egitea eta ez da ezer gertatzen. Ez? Berak uste du gainera aitzindaria dela, berak uste du motorra izan behar dela eta berak uste du kulturgintzan edo euskalgintzan ari garen otatik maila bat gora dagoela. Zergatik, hauteskundetan berak ordezkatzen duen alderdiari boto eman diotelako. Naiz eta bere alderdiak ez esan kultura mailan edo euskara mailan zer egingo duen. Ez da nor jarriko duen. Ez? Baina batzuek uste dute botere hori hartuta edo zer egin dezaketen. Ez? Antolaketaren gabezia ikaragarria da, ez guk horregatik esaten dugu, haizue, hau ezin da, horren, izan. Ez? Kulturari eta hizkuntzari dagokionez, egunero horretan lanean ari garen zeo zara euki beharko, eukiko dugu zer esateko, ez? Eta gure iritzia kontuan hartzekoa izango da, ez? Urteetan horretan ari garen ona, ez? Batzuek uste dute ez. Eta hori da, larderiaren, boterearen larderiaren adibide, beste adibide bat. Eta kasuetan, inongo zalantzabai, mendeku sartutako erabaki bat, ez? Gaina batzuek kritika egiten baldin badiezu, gero konton hartu behar duzu, etorreko zaizula buelta. Eta batzuk gaina hori erabilite egin dute, esate izute, hau esaten duzu niri buruz, zeurrengoan ez dizut ilurik eman, berea balitze zela. Bueno, antolamenduari buruzko gogoeta bat ere egin beharko dugu, iruditzen zaite, ez, herritarrok, esan beharko dugu. Honek egindu berea, horrela antolatuta, honek egindu berea, bestera batera antolatu behar dugu, gure bizimodua, gure erakunde publikoa, bestera batera antolatu behar ditugu, ez. Bueno, bestale batetik, bere burua bertzaletza daukan alderdi batek horrela gineuria gaztzen baldin baditu, argi dagoena da, bai kultura, bai hizkuntza, etekin politikoetarako darabiltzala, ez besterik.
Bueno, nik uste beste gazoa gehiago izan dela ez, eta pixkate bai ez batu berriei berei feitsi eta bestatu higo, horrek ez edabideen, euskerazko edabideen artean sortu alda bentalkekin eta ez, nik uste horrek helburu bat bada euskala, orduan nik uste politiku ez, tokatzen jakuela gabe bai ez, pixkate beste modu batean jokatzen, eta hola ez bada jokatzen, erritxarroi salatzen, eta pixkate ez, ba, esaten hori ez dala bideragarri, ezin dala onartu, eta nik uste aurrera gira, ba, gizarteak bultzatu jaku dela, horrelako gehiago ez sortzeko, edo eskertatzeko. Bai, bueno, nik uste dute, horako gire baik egin, ez da, arriskoak egon daitezke, ez da, zei dute, gau, ba, azkenean bat egin du, besteari eman, dana dira beharrezko, zei, bueno, ia, nazartuko horre egon daitekin intentzionalitatea. Baina ikustu dut honek beste eztabaida bat eta gara matza. Bueno, edabideek ze funtzio betetzen dute gure hizkuntzaren normalizazio prozesuan. Nahetan edabideak estrategikoak dira, bueno, eta edabideen artean, edabide bakoitzak ze funtzio betetzen du. Tokiko edabideek oso funtzio garrantzitsua betetzen dute, eta bueno, irakurle berriak sortzen lortzeko eta bat da. Kaso honetan, berria, edabide nazional gisa, ze funtzio betetzen du. Gero, hor badirare, edabide bere situar, zain edeke lugi, zain edeke ustaro, zain hiru ditzen zain, bueno, lehenengo eta klinik dain egin badala osaketa hori. Bat, edabide izaera estrategiko hori, azken finean, bueno, herritar bat zuentzat, berria izan daiteke, euskarazko paperarekin lotutako eukari bakarra, lehen kotzen zen izo, bat tuterako bat entzat, berriaren irizmenan kristona da, tuterara berria irizten da lakorra, baina nik uste dut, ezin gara sartu, zei dut mikroestabaida horretan, bezalazkean horrek ekarrezakilako gure arteko talka. Pues hau napur da gora. A ber, edabideak estrategikoa dira, edabide bakoitzak ze funtzio duen, ni iruditzen zai, gaur egun, baliabide gehiago ez lehitu gara zaizkie, ez bakarri berriari, beste edabidei ere bai. Eta gero, hemen, holakoak atatzen dira paradoja. Paradoja bat da, gau, estabaidaren zurrunbilan bat batean, ohartzen gara, publizitate instituzionalaren ehuneko bi bakarri jartzen dara euskarazko edabideetan. Eta ni horre gai arritzen hau, ze hori ere diru laguntza da. Zeharkako diru laguntza. Gaztelaniazko edabideetan egiten den zeharkako diru laguntza. Eta gainera, gaztelaniazko edabideentzako partida berezi bat dago bat eta hiru lau berri jartzen badute euskaraz. Ordan, karo, bi aldeetatik kobratzen dute, zuzenekoa eta zeharkakoa, baina, karo, zeharkako diru laguntzak ez dira joan aipatzen. Hemen aipatzen da, zenbat diru inbertitzen da euskaran. Baina ez da esaten zenbat diru inbertitzen da gaztelanian, oroan. Askota esan dut, azaketa hori egin beharko litzatekeela, inoiz. Eta debidetan oso argi dago. Eta hor ere, pasako idazue oso araugile torri nazela, baina banatora gaura, agintu bat egon daiteke non agertzen den, berdin dizte instituzio, edabideetan publizitatea zuzenala jarriko badu, edabide horrek gutxienez ehuneko gehi euskara izan beharko duela. Hori arautu dezakezu. Normalean, iragarkia jartzen dira, ba, edabideen tiradaen arabera. Baina zu jarri alduzu, demagun, berdin, Bizkaiko aldundiak, Jaurlaritza, Gipuzko aldundiak edo Durangoko udalak. Beraiek, iragarki ofizialak eta barrekoak jarriko dituztela, bueno, ba, gehien zabaltzen dira egunkarietan, baina egunkari horiek baldintza batzu bete beharko lituzkete. Alegia, eta adibidea jartzearen, demagun Diario Baskok egiten duela generoaren indarkeriaren aldeko kristolako apologia. Nola iburatzen zaio emakunde korjarriko lukeen iragarki bat? Ez? Hor seguramente egongo dira irizpide batzu, bueno? Jarri esagun irizpide hori. Eta hor, sustatuko duzu, gaztelaniazko edabideetan, euskara erabiltzen dira dozenago sustatu behar dela. Baina ez beti, diru bidez, eta benetan beharra dauden tokietan, euskarazko edabideetan, no dakigu, zenbaitza dauden, bueno, ez hor kenduz. Hani ustez hor ere, aburat, koska bat gora egin behar dugu, perspektibaren ikusi, eta ni ustez beste momentu bat, eta asko eztabaidatu dena da, herri honetan, ematen diren zeharkako laguntza horiek. Ez dira subentzioa, baizik eta beste modu batez ematen direnak. Bueno, tani bukatzeko eta estrategiko eta zunaz egiala botako izuen datu bat, zer pentsatu emateko. Euskarazko edabidei herri izaerako edo edabide herri ekimeneko edabidei ematen zaigun, Jaurlaritzatik ematen zaigun, diru laguntza, ia lau milioi eta erdi. Gutxi gora bera, 150 metro HT-ko proiektu hortatik kenduta, diru hori berdituko litzateke, eta aurten Elhuyar, Berriai eta barri kendu edo murriztu diguten dirua
lortzeko nahikoa izango litzake 10 metro obra azpiegitura erraldoi hortatik kentzea guri, ba, urren urtean dirua berdintzu emateko, ez? Ba, bueno, hor nik uste estrategikotasunaz hitz egiten denean, ba, bueno, batzutan ondo daudela datu batzuk ematean, naiz eta gero segurazki demagogia egitea leporatu diguten. Nik nire aldetikan galdetegia bukatutzat emangoet, eta zuei pasako dizuet bueno, lekukoa nahi ezutena ba, galderaren bat, edo iradokizunen bat, edo nahi ezuten egiteko. Eskerrik asko. Eta bestela etxea joteko, eh? Nagoan ez horik. Zeno, nekago gogoa. Bueno, a ver, ondi batzen pasan. Edo animatzen dut bat, beste batzen dut batzeite. Hemen, Paulek esan dauen moduen, botella beteta behar duguna. Ez herriaz, beko partean, ez goiko partean. Beteta. Behar duguna da, Euskal Herria euskalduna izate. Eta hori izan behar zen, gure gizartearen helburua, ez? Pentsatzen dut. Eta ez bada horrela, ba, bueno, behintzat hori eztabaidatu leike eta eztabaidatu behar dugun gauza bat. Baina beste historia bada oso sensibilitate handia daukagu sistema ekonomiko-politiko porrota dagoenien eta orain esan ikusi duguna sistema krisisen dagoela, kapitalismo porrotara jandala, sensibilitate handia daukaguz porrotaren aurrean, bereziki porrota ekonomikoa dutenien, eta gure boltzikoa ikututen dagoenien. Baina niretzako porrota izango litzake, hainbeste baliabideak erabiltzen dugu sarri honetan, euskera bultzatzeko, euskera zabaltzeko, eta gure politikariak eta esaltza horren, manejatzen dauzen personaren artean dagoen konformidadea eta lasaitasuna eta makilladore kutsek diren moduen presentatzen dauzen gauzak, eta ez daukagu pentsatzen dut, ez daukagula sensibilidade, beharrezkoa den sensibilidade hori, ez? Nun gauzen, botella bete egin behar dauen neurri horretan, nun gauzen eta ze gutxi kritikatzen dugu baliabidearen erabilpena. Ez dakit, edo ez gara konturatzen, edo oso lasai bizitzen gara daukagunekin. Orduan, behingoz, errevoluzio hori, zail ekonomikoan eta zail sozioekonomikoan sortzen ari da revoluzio hori, haber, ze faltatzen jaku hori lortzeko gure hizkuntzaren alde egiteko eta jarduteko behar den moduen. Nik hori nabil bueltaka buruan eta hori guran eban botatzen. Ze faltatzen jaku. Nik igual senperra de kondeureagaz, normalen igual senperko tesa zeu dakizun, horretan, ez da. Baina nik niretzat sekulako garrantzie deko hasieran esan dodanak, Iruditzen jat, kultura, ongizatetik lehen esan dut bezala, erauzi indala arrazoi bategatik, eta da, kultura, lehen esan dut bezala,
persona libre, aske, kritiko bihurtu gaitzakela. Eta hori arriskutsua da ideologia neoliberal eskuindarra duenarentzat. Eta nire ustez hor kakoa dago. Hor kakoa dago. Hau da, guri gaur egun zer pentsatu eta zer buruzko kezka eduki sinestaraz egiten digute. Beraiek esaten digute guri zertaz kezkatu behar dugun. Kezkatu behar dugun eguraldiaz, eta hor daude orduerdiko programak egunero, kezkatu behar dugu zukaldaritzaz, eta hor daude programak egunero, zertaz kezkatu behar dugun esan egiten digute. Eta guk irentzi egiten dugu, zergatik nire ustez, ez daukagulako kultura maila nahikori. Kultura maila esaten dudanean, ondo ulertu ez dut esaten lehen esaten zen bezala intelektualak, ez? Kutxu eskor horregaz baizik eta iruditzen jat, galdu dugula kontzientzia, gero eta persona kultuagoak izan, gero eta aberatzagoak garela persona bezala, gero eta gehiago dakigula, eta gero eta zailago engainatuko gaituztela. Iruditzen jat, hori galdu dugu, persezio hori, galdu dugu edo galdu arazi digute. Eta nik uste dut, hori galtzen baldin baduzu, edo zer egiten dizutela, edo zer egingo dizute. Eta beraiek, hori uste dut oso argi daukatela, eta lehen esan duan bezala, batzuek kultura, eta gure kasuan euskal kultura eta euskara, agendaren lehenengo puntuan daukate, horregatik iruditzen zen. Horregatik, oso argi daukatelako, etzaiela komeni kontra egingo dien inor, kritikatuko dituen inor, askea izango den inor, ildo ofizialetik kanpo pentsatuko duen inor. Horregatik nik zenpertutan nago, diskurso honetan, eta iruditzen zait, eztabaidatu egin behar dugula honi buruz, eta guk eskatu egin behar dugula kultura berriro ere ongizatean sartzea. Ze gero ere praktikan zorionik eta gehien noz bizitzen dugu guk, ez? Eta noz elkartzen gara gehien, noiz adierazten gara gehien, kultur adierazpideen inguruan, gehienetan. Ez? Iruditzen zait horren inguruan behar dugula eztabaida bat. Gizarte bezala, ez? Eta euskaldunok are gehiago, zen nik lotzen dut euskal kultura eta hizkuntza identitate, bueno, nik lotzen dut, lotzen da identitatearekin eta izat komunitate bateko kide izatearekin. Orduan batzuk ez dute nahi gu komunitate bateko kide izatea. Hori ni ustez argi dago eta egiten dute ahalegin guztia hori gerta ez dadin. Eta gero eta persona inkultuagoak izan, gero eta zailago eukiko dugu hemen, nire ustez, eredu honi buelta ematea. Eta eredua esan edut, bizitzeko eredua, eredu ekonomikoa, eredu soziala, hizkuntza, kultura. Bueno, a ver, apur bat urduri nago eta ez dakite ondo azalukoten, baina ni apur bat keskatute edo minuten hau, ze nio indala hiru urtea zinitzen deustok unibertsitatean ikesten, eta magisteritza bat ikesten nago. Eta klasera heldu nintzen momentuen, konturatu nintzen euneko larogeita bostak, ezabela hizkuntzen manejetan. Aurkezpenak egiten doguz, eta ez di ez gai, 5 minutu baino gehiago euskarazko aurkezpenak egiteko. Irakasleek dekoguz, matrikulazio egiten dugu, aseguretan dozko euskaraz ikasiko dugula, eta gero derrepente asignaturek izen euskaldun edeki, baina irakasleek ez da bizkuntzi edo minetan. Eta esaten dozu, 20 urteko jentie ez daki euskaraz? Bilbo inguruko jentiek ez daki euskaraz? Eta nire aita adibidez, Deustoko Euskaltegiko irakaslea da azkenengo 30 urteetan, eta bilurraz dauz, ikasle barik dauzelako, lanari geratuko dielako. Funtzionarizuek liberazioek, bere ikasle funtzionarizuek die, euskeria ikesteko da euskalduntzeko testegi zer, eta 200 ikasletik 15 aprobau aurreko urtien, ega. Orduen iapur bat, nabiltoketan, zuen iritzia edo, ez dakit ez, eskape bat, eta esaten dut, nire klasekideek bi urte barru unibertsitatetik urtengo die eta irakasle izango diez. Eta hezkuntzako profesionalak izango diez.
eta nire etorkizunien nire umiari ero behar dinozten nire nebatxik izari ero euren ze hostizia erakutziko zi euskera. Ez? Eta hor, ze neurri hartu bidozu zer, ez? Irakasgi ukadibidez, ez? Ba, nik euskerazko asignatura badekot eta lan bat euskeraz entregetako derrigortasuna dekot, ez? Baina nire albokuek espadau eskuntzi dominetan no puede entregar en castellano. Y si yo no domino el castellano, no puedo entregar en euskera. Ez? Dau, oza, eskubide urraketa bat, brutala. Eta hor, zer? Bai, jore, nik uste dut horre, gure herrian realitate asko eslatzen diela jarri duzuna adibidea. Bat, surrealista bada ere, eta hori esan behar du, gure herrian oraindik irakasle eskoletan gaztelaniaz irakasten da. Hori bada, horre badaka surrealismo puntua. Zai dut, batetik, kontuan hartuta, bueno, bai matrikulazio, eskoatronomia arkido gai dago kionez, matrikulazio joer ez eskatzen diguten, baina bestetik, alegia, euskoatronomia arkidegoa, meta profesionala izateko, bizkuntza menpeatu bat dozen dituzke, baina gure herrian oraindik hori gertatzen da. Alegia, ez dago lainolako arazorik irakasletza gradua gaztelaniaz egiteko. Eta horrek gero, bueno, ezakize titulo orkesten baduzu, ja, papatean, badakazu gaitasuna eskolak euskaraz ematen. Hori da, hor dagoen lehenengo, no, sakoneko arazoa. Hori ni ustez, eta bere garaian, gure eskuntzako bazkideekin, bueno, proposa ematen genuen, ikarri euskaldun lehaniztunak, azken finean, bueno, badakigulako gaur egun eskuntza ereduak zer eman duten, alegia horra azteketa bat egin za, a eredutik, bueno, egia da, batek ere zuen gutxieneko B2 maila lortzen, B eredutik erenak, eta D eredutik ere bi erenak, alegia egia da, herri honetan D eredua izan dela euskaldun gehien ekarri dituena, baina hor oraindik zer hobetu badago, alegia ezin dugu sistematikoek izan, ez ikasketak D ereduan egin dituan ez, ja, euskara maila gote dakar, eta ez da bakarrik hezkuntza sistemaren arazoa. Bueno, ingurune soziolinguistikoak eragina dauka, familia ze hizkuntza erabiltzen dan, eta lehen esandakoa. Pertsonak euskaldunduz bakarrik, ez da normalizazio hori ematen, espazioak ere behar dira. Alegia, inbertitzen dugu ikasle horiek euskalduntzen, ikastola, ikastetxe, eskola eta barrekoetan, baina gero, erdalduntzen dira espazioetan. Eta horrek, gero, eragizuna dauka hizkuntzaren kalitatearekin, hizkuntzaren gaitasunarekin. Azken finean, euskara ez dute erabili behar eguneroko funtzioetan, horrek eragintzen adaukar hizkuntza kalitatean. Erabili da espaziorik ez dago, lakorri zait, kasuistika horretan, hainbat elementu, alegia hori dela, bat gaur egun dagoen sistemaren, alegia noraik, kontraesanak hori islatzen direla. Bat, nola uler daiteke gaur egun euskara ofiziala den eremuan irakasle ertzarako ikasketa gaztelaniaz egin ahal izatea. Teoria hor, trebatu behar dituzte irakasleak lurralde horretan jarduteko. Gero bi, ze arazo dagoen, bueno, gaur egun 20 urteko gazteek zergatik ez dakaten hizkuntza gaitasun egokia. Bueno, hori da apur bat, sistema osoa berrikusi behar dela. Baina lehen ezkentakoa, erabaki behar hori ezateke, erabaki serio bat, eta gure buruaren propaganda egitearen, baina kontseiluan, ezagin, bi hiru urtez egon ginen, hezkuntza osatzen duten bazkideekin, eta hor hezkuntza komunitatearen gehiengoa dago, bai egin, ikastolak, sortzen, ez da eskolak eta bat, eta megaia jarri genuen proposamen bat. Eta proposamen horren bidez, bueno, gero, zentro bakoitzara egokituta, baina, beranaldi berriak euskaldun eraniztunak izango dira. Baina hor faltaba, erabakia. Eta gero, bestea, etorriko da. Bueno, ez dakit azkeneko galdera bat edo. Kaixo, ni neko zara, nahez, eta igual, aspaldiko garaietan anklatuta nago, edo nien nago aiz molatzen oso ondo norregu garren politikoetan. Euskerak egin gabeko erasoa jarratzen ditu, eta ez diogu erantzunik ematen. Euskal Herriko euskarazek zalaketa lan erankorra egiten zuen eta gaur egun jadanik ez du egiten. Esaten digute espalutik ez jisteko eta lako txomarak, zainik otxatuta bizigaren, bildurtuta, hemen nadaritzen duena da, ilusio falta, etzipena, defensarriko nire erasoa da, eta gaur egun Euskal Herrian falta botatzen dut, erakunde bat, zalaketa lan eraginkorra egiteko.
hori da, esan behar duena. Etxipena ingote ginera ez, eh? Zabut, gero, a ber, ze falta dan zer ez, igual gaurkoak hartu du alako, ez, ikutu, bueno, negatibo da, a ber, azkenen goa markadotan, hamen, ze bat arrora pausu eman dan, ze bat proiektu dakagunez maiganean, Euskagintzari esker ze bat espazio berri sortu dan, Euskagintzari lan daia esker ze bat norbanako eskaldutu dan, lehen horretik zaudut, botila erdi utxik erdi betetara zelaziko, nik ustez, elementu positiboa gertatu dira eta esparkintzak egindako lan hor dago, kontua da hori, bizkortu behar dugula botilaren betetze prozesua. Eta askotan lako itzalietan, igual gertzen dalako dago zapore gazia edo, ben badiru di, ez guaz, barra, inondik inora ez, barra guaz, eta gero, bueno, bestea oztokoak eta abarrekoak. Eta bestea, pues, bai, hori bada, bada usalketa bat, aberre erasoi, ba, erantzun bezagien, eta nola. Bai. Bueno, kanpik esan dagoen ari, noi erantzutera. Jakineko da, tamen ez no, garen jende guztia badak egula erasuri erantzutia danon lana dara, eta euskalaren euskalesenaz nola ez. Beste gauza bada, ba, bueno, ba, ez, segiar edo momentu batzutan, ba, nola honeken mugimendua, ba, holako gen aurrian, ba, bueno, ba, urtetzeko, eta nola baitxen indartzu erretxaren aurrian, ba, geuriaren defentsa eta tarrikapenak egiteko, ez? Hori esan da, pixa da menu urten denari helduaz. A ber, heldu nahi dutzat, gara pixa kotzen egotza da benari, nola baitxen... A ber, asmatzen duten, eh? Agintarixak, espaldin badare, errixak errixan onura nahi begira, baizik eta euren nolabait boteriari begira. Eta nolabait, esan duzu nolabait, ba, herri, komunitate paktu bat, hitzarmen bat, horrego zerbait horiako litzakela aurrera egin nahi baldin badugu, eta horri eman behitzen loa indarra. Hori lortu, lotuaz, elkarri bizitzaren temarekin. Entenditzen dut, paktu hori, danarako hori, euskaldunak, ez euskaldunak, euskaldun pasiguak, danen artian edo emonbeko litzakela, edo. Horizontal emontean nahi baldin badago, emonbeko genduke danen artian, nolabait jendia erakartzeko, jendiara gerturatzeko, oda herri mailan, herri mailako lako debate bat, edo lako aurrera bide bat, nola omeko litzake osatuta, da ikusita, ba hori ez, agintarixak eta ba, bide hori ez da bezala jorratuko, era berean ikusitza gainera ze dabezen elikatzen. Ez gaur egunean emoten dago normalizazio prozesu ustezko aurrera doiala, euskaldun kopurua onditzen doialako, ez? Tambien esan da kopurua onditzen doia, baina gero ze kalidade dago edo jendeak badaki gero benetan gai da. Eskoletan emoteko klaserik, ba, ze etorkizun gabe zera ikitzen, espazio kespaldin baitxugu ez euskaldun zen, eta soilik begiratu baldin badez kopuruari, ez? Eta momentuan emoten dago kopuruaren defentsa, jende askotzat nehikua dala, larderia zu horrentzat da nekua dala horrekin nekua duke aurrera iteko, gu dinogu ezetz, baina politikatik edo agintetik ezin baldin bada, terretxe ekin behar baldin bada, hori da, ze potentziala ikusten da momentu enten, bai euskaldun ongan, ez, kanpilok esan da bezala, afaltuta ongeiken euskaldun ongan, eta bestien gan inguruan. Nik proposatzen dudan hitzarmen kolektiboa berez euskaldunen artekoa da. Iruditutean ganera etengabe berritu behar dala, hau da, enpresetako hitzarmen kolektiboa berritzen dien bezala. Baldintzak, eskubideak, bete beharrak, hori dana, egiten den bezala. Aizan nahi duena da, nik uste dut, giharra galdu dugula, lokartu ingarela, kokorrotu ingarela, salaketarik ez dugula egiten lehen moduan, lehen baegoan hitzarmen kolektibo bat euskara hizkuntzaren inguruan, ez? Babesteko. Zelan artikulatzen zen orduan, bueno, gehien bat herri mugimenduetatik artikulatzen zen, ez? Euskararen defensan, irten gaitezen euskararen defensan erabili dezagu. Iruditzen jat, gure hizkuntza dagoen eran, erabilera eran eta ezagutza eran hori etengabe egin behar dela. Hori bost urtero, ez
dut esango epe bat sinatzeko, baina egin behar dugu. Osea, ilusioa sortu behar dugu jentearengan eten barik. Esan egot, hitzarmen kolektibo hori euskaldunok egin behar dugula. Gero ez euskaldunok erakarriko ditugu, etorriko dira, nahi baldin badute, eta nahi espaldin badute ez. Baina euskaldunok egin behar dugu. Ze bestela gure hizkuntzak ez du aurrera egiten normalizazioan. Eta gakoak gure gandago, euskaldunon gandago. Nik hitzarmen kolektibo esan dut euskaldunon artean. Herrietatik hasita. Eta agintariarena, lehen semantikaren borroka hori esan dut, zer da agintaria? Gaur egun. Berdefinitu dezagun, ez? Zinegotzi bat, agintari bat da, eta arek zer dauka. Beste hon gainean beto eskubidea hizkuntzari dago kionean, zergatik. Hori ez da bai dut egin behar da, hori mai gainean jarri behar da. Herrietan, Euskaren aholku batzordeak, Euskaraz arduratuko diren herritarrak bildu egin behar dira. Eta horiek izan behar dira motorean, nire ustez edo, nik proposatzen dut hori izatea, ez? Eta beste asko proposatzen dute ere, bai, ez? Hori esaten dio nik, hitzarmen kolektiba berritu egin behar direla, euskaldunon artean, etengabe. Nik ez adala argi dago, baina kanta bat esaten duena ez, nik ez duen hautatu euskaldun sortzea. Abandonatzea daukagu, baina ez dugunok nahi abandonatu, ez? Eta euskaldun izaten jarraitu, uste dut hori egin behar dugula, ilusioa piztu behar dugula gure artean. Eta babesa, ze askotan gertatzen zaigu hizkuntzaren inguruko ohitura batzuk ez ditugula aldatzen, ez daukagulako babesik. Naiz da jakin euskalduna direla ingurukoak. Ez daukagu hitzarmen bat, ez da gure artean ez dugu esan aizue. Sartzen garenean taberna batera batek kamareruak euskaraz eskatuta espainolez erantzuten badigu, elkar babestuko dugu. Hori ez daukagu, galdu egin dugu, hori irudi beda, ez? Baina bota hori gizarteko eta eguneroko bizimodu, nire ustez behintzat, eguneroko bizimodura. Galdu egin dugu babes hori, elkarren ganako abaro hori ez daukagu orain. Eta uste dut, hori, hitzarmen hori berpiztu egin behar dugula, gure artean. Ni orain horrek eskatzen nau, gehiago euskaldun ez direnak euskarara etortzea baino. Zer, erabilerak bera egiten baldin badu da, dakigunok egiten ez dugulako, noski. Baina ez daukat formularik, hori bilian egin behar da, ez. Gu larratzen orain hasi gara horretan, ez, ba, kulturan eta ekonomia lokalean, garapen lokalean eta hondakinekin eta bestera batera antolatzen ari gara. Herritarrak ari gara konpromisoak hartzen, ez? Eta hitzarmenak gure artean egiten dugu. Udala sartuta dago zorionez, baina ez balego gure alde ere goiz edo berandu egin beharko luke. Gu garelako herria. Nik bai, galdera txiki bat egiko nuke usatu, marengi begira, eta da, badakiu arnazgunien sortzia, zabaltzia, arnazgune geografikoena kasu honetan, zuri dagokizunez, erronka bat badala orokorrian euskeri normalizazionako, baina arnazgunietan hizkuntza politikia maila lokalian aurrera eruateko laborategi txiki bezain garrantzitsu hoietan zeintzuk dira erronka propizuak. Bueno, guk administrazioa zen momentutik batez be udaletxe barruko erabilera planak edo jartzen ditugu martxan, ez lehengo lehentasuna da herritarren hizkuntza eskubide horre bermatzeko pausuak ematia, hasi idatzi guztiak euskaraz erantzuten, langile guztiak euskaldunak izaten, baina gero bai azken aldizan hartu dugun erronka bada herritxarrei begira bebai ez sensibilizazio kanpaina ezberdinak martxan jartzea, bat izan dago osasun gintzan arduro horrian beste hainbat euskal gintzako erakundekin batera gabizena, edo izan da la errenta itorpena, da bueno, olako ez, herritxarrei begira pixkat sensibilizazioa lantzia, baina berez lehenengo helburu nagusia edo da, udaletxia bera eredu izatea herritxarren aurrean, da guk euskeraz funtzionatzen dugu, lasai etorrean zate gure gana euskeraz, ordan guretako hori da lehentasuna, gu eredu izatia, ez? Eta gero udaletxetatik haratago harremana dugu beste administrazio eta erabera, dinazgun horrek edo zabaltzi izan aldala osakidetza, izan aldala ez dakit beste administrazio diputazioak, Eusko Jaurlaritza horre die pixka gure erronka.
Bueno, ba, behatzik ere etorri zaizkigu gainera eta bukatzeko garaian gaude. Eskerrik asko etorri izanagatik, eta hoxe, segi, salatzen, itzeiten, bizitzen euskeraz, ez? Hori da gurea, eta Euskal Herri Euskalduna sortzen eta bizitzen, ez? Beraz, eskerrik asko Euskal Herrian euskeraz, etorri zaten guztioi eta aurrekora arte.